Koxmeren gezurrak. Koxme lau urteko mutil bat da, eta Donostin bizi da. Udako oporrak bukatu dira eta oso ondo pasa du. Hondartzan, parkean, telebista ikusten. Egun batean, amak esan zion. Koxme, gaur azkarroera, bihar ikastolara joan behar duzu. Eta Koxme, ohera marmarka eta haserre joan zen. Esnatu zenean, gezur bat asmatu zuen. Ai, ai, agineko mina, ama! Amak dentistaren gana eraman zuen, beraz, etzan ikastolara joan. Koxme, nun duzu mina? Hemen, agin honetan! Urrengo goizean, beste gezur bat asmatu zuen. Ama, ama, ez dut ezer ikusten, itxu gelditu naiz! Ama oso triste zegoen, eta ambulantziari deitu zion, Koxme ospitalera eramateko. Ospitalerako bidean, Koxmek aitaren kamioia ikusi zuen. Ama, begira, aitaren kamioia! Ama asko haserretu zen Koxmek gezurrak esaten zuela konturatu zelako. Mutiko gezurtia, oraintxe bertan ikastolara zoaz. Orduan, Koxme ambulantzian joan zen ikastolara eta amari zera esan zion. Barkatu amatxo, gezurretan ibiltzeagatik. Handik aurrera, Koxmek ez du gezurrik esaten eta oso pozik joaten da ikastolara. Eta ala bazan, edo ez bazan, sardarilla kalabazan.